Hemen Durangon, gerriek urte baren nik eta bosturteneko izan. Da egon nintzen krieda, etxe baten Durangon, datorri ziren denbari joleleko bombardeo izen zan, septiembrien egota lauen. Izen zan, frontoien mota bizan bomba batzuk, da egon zin kartzelan, ez da fijo zen bastante gizona sartute, da eta bizan dara Kolosio Kampo Santurik herria bizan dementsa fusilioa bizan. Edaren artin bat geratu zen, bizirik. Don Mario Zabala. Enterradoriek joan ziren nire bako txabe sepulturetara eruten, gorpuek, topoan bizirik eta joan zen, komitera. Denboban parte zelan bat bizirik egon da, komitekoek emoban inmediatamente eraltzat, hospitalera eruteko. Basurtu erua bien, da basurtu egon zen, ez da gizan bat egurin egon zen. Baina peligrutik urten da eguen. Deukia ban bizitza bat, Durangoko bajuntxako bizitzetan, da egon zen beragaz berbetan ratu baten, da horren gero moji juntxako nien ezago zerre erueten, topo ban hilde. Da izen zen kasualiade bat, segurutik adezen bizitzi juntxakonak zago zerra modutzen da entxe geratu zen. Egon ziren milizianoek egon zen Durangon, da frontoin ibili ziren bi pelotan. Da esaut ziren, abio itatoz da erratire zoeti ize, ez ziren importantziak emon da gatu ziren pelotan. Da izen ziren miliziano bi. Da gerarek esertu ziren nien, milizianoek izen ziren, da gero kartzelan egon zen, ondo inoen azkinola sartu barik egon zen. Orduen zatut ziren, gorri zeraldekuek, edo euskadi zeraldekuek zera zirenak, milizianoek egon ziren hemen zenetekoek eta klasea asko egon ziren. Eta kartzelan egon ziren danak eta kartzituen, mosantu eta fusilioa bizan. Bat gane da mutil gaztetxu bat, San Franciscoko monagilue. Beste bat, bezperan moskorra kalien onzalako sartu ebien kartzela eskeko bat, eta danen artien fusilioa bizan. Da hori bizirik atu zen hori, erua ebien bilbora, da zan doa moduen, peligrutik egon bora urten deuen, da nareko zan posik. Zabien fusilioa ze, zuberten zen bizirik eta. Gero bat esan doa moduen, juntxako bat biziketan Durangoko bat, arek martxa, eta handik gero moji juntxako nien, zago zerre moten juntxako nien, hilde topo ban. Esan kasue, arizek zago zerre mutzela. Gero, esate bigen, fulano izenda eta bengano izenda, esaten norzanik, esate zan la cosa es que Mario difuntue, joen zala.